Ikastolan gozo eta eroso egoteko gure harremanak onak izatea beharrezkoa da. Horretarako balio hauek izan beharko lituzke lagun on batek. Leialtasuna. Ez huts egin alboan behar zaituztenean. Jatorra. Izan atsegina beste batzuk. Errespetua, besteekin era egokian harremana. Konfiantza. Zaindu lagunaren sekretuak eta zureak gordiko ditu. Laguntasuna. Lagundu beti behar duenari. Esku zabaltasuna. Egon prest emateko tutan ezer jaso ez arren. Maitagarria. Saietu jendearekin goze izaten. Entzule ora. Entzun beti behar duenari. Empathy. Put yourself in someone else's shoes.